Seirak eta 44 minutu, zuek gaur hariko zarete ikusten, baina atzo ostegunez grabatu genuen bideo hau, izan ere gaur hasiko dira binakako B-serie txapelketako finalerdiak ligaxka izango da, gogora ezagun zein lau bikote dauden, zuzenean sailkatu ziren final laurdenetako ligaxkatik Dario eta Loza eta Murua eta Gabirondo, eta ondoren playoff bakarra jokatuta Peñak eta Salaberrik egin zuten aurrera, eta bi partida behar izan zituzten Salaberriak eta Gaskuek egungo txapeldunek finalerdietara sartzeko, beraz lau bikote horiek izango dira finalerdietan, eta, ohiko moduan lehenengotik hasi eta azkenera arte guk sailkapena geratuko den moduan edo uste dugun moduan egingo dugu, eta hori egiten ari garen bitartean bikote bakoitzaren analisia egiteko beta izango dugu. Lehen postuan Peña eta Salaberri ikusten ditut. Lehen fasean, final laurdenetako ligaxkan ez dute lortu bikotea osatzea, baina ez biek jokatu dutelako, biek gaizki jokatu dutelako, baizik eta oso gutxitan aritu direlako elkarrekin, eta horrek noski asko mugatu die. Gainera esango nuke Peña ondoen zegoen uneetan eta elkarrekin jokatu zuten uneetan, Salaberri ere eskuetatik Larrixa Marzebilela hor utzi zituen norgehiagoka batzuk jokatu gabe Fuenmaiorko atzelariak, eta horrek bikotearen etorkizuna txapelketan tarteka kolokan jarri zuen, azken fase ona eginda Agirrek eta Agirrek eta Salaberrik jokatutako norgehiagoketan ateratako puntuek playoffetan sartzeko beta eman zieten, eta gainera 3. eta 4. postu horietan, hau da norgehiagoka bakarra irabazita zuzenean finalerdietara sailkatzeko aukerarekin alaxe egin zuten, eta alaxe sailkatu ziren finalerdietara. Une honetan Ruben Salaberri oso momentu honean dagoela esango nuke, atzean pilota bizi mugitzen, defentsan ere ongi, eta Peña beti arriskutsua da, berez lehen mailako pilotaria da Jon Ander, baina aurten Larrazabalen aldeko apustua egin nahi izan duen presak eta ondorioz 2. mailan jarri dute, beretzako ere presio gehigarria izan da noski hainbeste urtez goi mailan jokatu ondoren berriro ere B-serie mailara itzultzea, baina aritu denetan jarrera bikaina erakutsi du, maila ona eman du, eta finalerdietarako favoritoak ikusten ditut Peña eta Salaberri finalera sailkatzeko. 2. postuan Dario eta Loza ikusten ditut, hauek lider izan dira, Jaun eta Jabe sailkapen fase osoan, eta benetan merezi dute favorito etiketa hau, favoritoa izateko etiketa hau finalera sartzeko, batez ere iruditzen zait atzean Lozak oso maila ona eman duela, ikusi beharko da ea orain finalerdietan zer moduz aritzen den, presio gehigarria eta izango du, baina aurrean lagun handia dauka Dario, biak errioxarrak oso ongi hartu dute elkar txapelketa osoan zehar, eta hori funtsezkoa da, bikote batentzat elkar ongi hartzea, batez ere atzelaria edo aurrelaria bietako bat hasi berria, gaztea debutatu berria denean, are garrantzitsuagoa, eta Dariok eta Lozak hori lortu dute. Atzean Loza frontisa bikain baliatzen ari da, egia da une batzuetan partida erdialdeetan eta tarteka sufritzen duela, baina hor Dariok ongi lagundu dio, zorionez ezkaraiko aurrelariari eskuetako lesioek ere errespetatu diote, eta hori oso garrantzitsua izan da bikotearen funtzionamendurako. Dario oso momentu honean dago, pilota bizi mugitzen, teknikoki egoki, eta bikote hau finalean sartzeko ikusten dut. 3. postuan Salaberria eta Gaskue ikusten ditut. Hauek ez zuten txapelketa hasiera ona egin, behin baino gehiagotan esan dugun moduan, atzean Gaskue zalantza dezenterekin, aurrean Salaberria are zalantza gehiagorekin, lauterdiko txapelketa horren ostean, eta mailai ez hain ona eman ostean, baina gerora asentatu ziren, ez zuten irabazterik izan, Peña eta Salaberriren aurka Tolosan, baina azken partida ona jokatu zuten, Amiano eta Eskirozen aurka nagusitasunez irabazi zieten, momentu honean iristen dira, baina finalera sartzeko pausu hori emateko berriro ere, eta kontuan izanik zeinen zaila den 2 urtetan jarraien txapela irabaztea eta finalera sartzea
Salaberria eta Gaskue 3. postuan jarriko ditut. Eta 4. postuan Murua eta Gabirondo. Hauek ere txapelketa ona egin dute, baina iruditzen zait Muruak azken norgehiagoketan ongi jokatu du, baina ez du txapelketa hasierako freskotasuna erakutsi, Gabirondok ere irregulartasuna erakutsi du, atzean eman bai, baina berme gutxi emanez oraindik ere badauka garapena Gazteluko atzelariak, eta horregatik, ez, sortzen dituzten zalantza horiengatik, batez ere Gabirondok atzean eta Muruak aurrean Gabirondok opari asko egiten baditu izan ditzaken zailtasunekin, hala ere Murua aurrera oso ongi egiten ari da, teknikoki batez ere txapelketa honetan aurrera pauso nabarmena eman du, tantoa bukatzen eta beste bat da, baina aipatu behar dugu baita ere ez dela erraza, Murua Gabirondo lehenengo aldizari dira, finalerdi batzuk jokatzen, eurentzako ere ez da erraza izango, eta horregatik hasiera batean 4. postuan jarriko ditut. Hala ere, ikusteko dago, zer gertatuko den, benetan finalerdi zirraragarriak izango ditugu, gaur emango zaio hasiera Orozkon, bertan Peña eta Salaberria eta Peña eta Salaberri Murua eta Gabirondoren aurka izango dira, eta gero norgehiagoka honen analisia izango duzue.